Bueno, eskerrik asko, lehenik eta behin gonbidapenagatik eta egunon guztioi. Esan bezala ni elkarretik nator, eta gaur hitzengo dut batez ere, Amaiak pasatu zion olako gideoi proposamen bat, eta ni hortara oinarretuko naiz. Da, funtsean 4 puntu dira, ez batetik gure burua aurkeztu, elkar aurkeztuko izuet, ni Argitaletxetik nator, baina oroar pixkat gure talde oso aurkeztuko izuet. Gero, bigarreko puntua izango da, mugaz gaindiko gure lanak zertan datzan azalduko izuet, eta erabakiaz galdetzen ziguten ere, zergaitik hartu denuen erabaki hori. Eta hirugarren puntua izango oztopoak eta aukerak, mugaz gaindiko jardun honetan ditugunak, eta azkena zen hizkuntzak hor ze paper jokatzen duen gure kasuan, bai. Orduan, askar 10 minutu, espero ez lusatzea eta ez motzei gelditzea, orduan hasiko naiz, bai. Gure burua aurkeztetik ni Julen naiz eta Argitaletxetik nator, bai. Elkar gauza asko da, ibilbide luzeko erakunde bada, bai, baina guztiak biltzen gea Elkar Fundazioaren baitan. Eta Elkar Fundazioa da fundazio bat misio duena euskara eta euskal kulturaren sustapena, bai, hori da gure egiteko nagusia, bai, eta horren baitan hainbat enpresa kokatzen gea, lan eremu ezberdinetan biltzen geanak, bai. Batetik gaude Argitaletxeok, ni hor kokatzen naiz, eta gure egiteko nagusia ekoizpena da, bereziki euskarazko edukien ekoizpena. Gero dugu banaketa jardun bat, liburu banaketa da batez ere, baina oroar liburu denda batean aurkitu dezakegun materiala banatzen da zerbitzu horretan. Estatu mailan lan egiten duen aktibitate bada, adunan zentralizatua, eta behar bada fundazioaren baitan, fakturazio zifrari dagokionez eta lankide kopuruari dagokionez ere, aktibitate handiena da berau, bai? Banaketaz gaindi txikizkako salmenta jardun bat ere badugu, Elkar Liburudenda sareak osatzen duen 19 liburudendako sare bat, zuzen, eta lurralde guztietan, iparraldean barne Baionan ere liburudenda bat badugu. Hortik gaindi gero impresioa edo imprenta bat, Leitzaran Grafikak hemen Andoainen kokatzen dena, eta gure ekoizpenez gain bestelako ekoizpenak ere imprimatzen dituen inprimategi bada kasuan, eta gero ditu bestelako jardun batzuk kultur munduarekin lotua eta hor parte hartzea duguna ere, ez? Eta hor nabarmen dugu nituzke batetik Martin Ugalde Kulturparkea, berriarekin batera sortu genuena, eta Amaika Telebista ere, hor ere duk parte hartze bat baduguna bertan, bai? Hoxe da pixkat Elkar Fundazioaren baitan gauden enpresa taldearen aurkezpen azkar bat, orotara 200 gora lankide gea, 250 bueltan ustete garela, eta Argitaletxera etorrita, eta hori da nire lan eremua, gaur egun 30 bat lankide gaude bertan lanean, bai? Eta pixkat sakondukot Argitaletxean egitekoetan, eta pixkat ni hortik hitz egingo dizuet gaur bereziki, bai? Guk Argitaletxean 4 lan hildo edo lan jardun bereizi ditugu, bai? Behar bada ezagunena eta garrantzitsuena ekoizpena da, bai? Guk euskarazko edukiak, bereziki euskarazko edukiak ekoizten ditugu, liburu eta musika formatuan esango genuke, bai? Eta funtsean gure helburua da euskal komunitateari ahalik eta eskaintza oparoena, anitzena eta kalitatezkoena egitea da gure helburu nagusia. Izango litzateke pixka titular nagusia. Bigarrengo egiteko nagusia da ikusgarritasuna. Gu hizkuntza euskeraz lan egiten dugu, euskeraz ekoizten dugu, eta guretzako erronka handi bada, gure ekoizpenak, gure kultura oro har ikusgarri egitea, ez? Globalizazioa ero handi honetan, erdaretan egiten den kulturak, askoz ere presentzia handiagoa du, askoz ere volumen handiagoa du, eta gure erronka handi bada, eta lan jardun handi bada, gure ekoizpen horiek, ikusgarri egitea, gure inguru honetan, ezta? Hirugarrengo eremua da transmisioarena, guretzako transmisioara, euskal kulturaren transmisioa beste lan ildo garrantzitsua da. Elkar ibilbide luzeko Argitaletxe bada, 50 urtetik gorako ibilbide bat du, honezkero katalogo handi bat bildu dugu, eta gure egiteko importante bada horren gordailu izatea, hori bizi berritzea, eta hori, belaunaldi berri eskaintzea, eta hori bada guretzako ere beste lan eremu garrantzitsu bat, eta laugarrena da eragiletza deitzen duguna, funtsean euskararen sustapenean eta euskal kulturaren prestigiatzen lan egiten ahalegintzen gea, bai? Eta deitzen dugu eragiletza, hainbat erakunde elkartekin elkarlanean saiatzen gehalako norabide hortan eragiten, kultura prestigiatzen, kultura ulertzen ez aisialdirako elementu bat gisa soilik, baizik eta gizarte, hor bere garapenerako elementu gako bezala, bai?
pixkatoi da gure egitekoa, bai, eta gero, ja bukatzen dut aurkezpenarekin, luzatzen egin badakit, baina ja argitaletxearen zigilutara etorrita, zegu argitaletxean 30 lagun dihar dugu lanean, baina bueno, egiteko ezberdina ditugu eta zigilu ezberdinen pean egiten dugu lan, behar bada ezagunena elkar bera da, eta elkarren baitan egiten duguna da, bereziki euskerazko liburuak egiten dugu haur, gazte eta helduentzako bertako sortzaileekin egiten dugu lan, elkarren baitan ere baduko musika hildo bat, disketxe bat, beste bat katalogo kudatzen dituna, estudio bat ere badukagu, ekoizpen horiek albideratzen dituna, gutxi berritu eta inauguratu duguna adunan, horrez gain dakau tartalo deitzen den beste zigilu bat, aurretan kokatzen dena, eta tartaloren egitekoa da atzerritik euskerara ekartzea aurrentzako liburuak, ez? Berez euskerarako soilik egitea oso zaila edo bidera ezina litzateken liburuak, atzerritik euskarara ekartzea ditugu, eskaintza hori ere Euskal Herriko aurrek ere izan desaten, eta gero dakau sua deitzen den beste zigilu bat, mendia eta natura gaia duena ardatz, eta suaren kasuan bai, euskeraz argitaratzen duela, euskeraz gaindi, gazteleraz, katalanez eta galegoz ere argitaratzen du, bere izaerak ere, estatu mailan, beste eremu batzuetara ere iristen delako, ez? Horiek dira gure zigiluak, eta gero baitugu beste bi jardun guretzako oso garrantzitsuak, batetik ikasmaterialgintzan dihar dugu, ikasmaterialgintzan ikaselkar hezkuntza argitaletxea daukagu, ikastolen elkartearekin batera 2011an sortua, eta bi ardaz dituena, batetik berrikuntza pedagogikoa, eta bestetik euskal dimentsioa edo euskal eta euskal kulturaren sustapena edo transmisioa baita, ez? Eta hor, ikaselkarrek bere proiektu pedagogion bidez hori eskaintzen dugu euskal hizkuntza komunitate osoari, bai? Eta azkenengo lan hildoa da elkar hizkuntzak deitzen duguna, eta funtsean guretzako oso garrantzitsua dena baita ere, eta hor egiten duguna euskara ikasteko metodoak eta baliabideak sortzen ditugu. Historikoki bakarka eta arian bezalako metodoak sortu ditugu, helduei euskara ikasteko autoikaskuntza ereduan balio duten metodoak, azken aldian banabil deitzen beste metodoa sortu dugu, gaztetxoak euskara ikas dezaten edo euskara hobeto hitz egin dezaten, eta gehiago gaztetxo bideratu eta gehiago baitan ikasgelara ikasle bakatu prozesu horretan kokatzen dena, eta bestelako lan batzuk ere egin ditugu. Hoxe da pixka gure aurkezpena edo askar eta presaka kontatua, bai? Mugaz gaindiko edo gaurko gaira etorrita, zertan datza gure mugaz gaindiko jardunak eta zergaitik hartu duen erabaki hori zen lehenengo galdera, ez? Eta hor, bueno, gure kasuan erabakirik ez zen egon, izan ere elkar iparraldean sortu zen, bai? Elkar sortzen da 1972an, hemen baldintzarik etzen eta iparraldean 20 lagun bildu ziren iparraldekoak, euskarak zuen erronka, hutsune hori horretan eragin nahian, ez? Eta hortarako argitaletxea sortu zen euskarazko liburuak eta euskarazko musika ekoizteko, bai? Hori zen 1972an. 1974an beste 20 gazte batu zitzaizkien hegoaldetik, beste bultza bat emateko argitaletxeari, eta ja 1976an da hegoaldean lehenengo aktibitateak sortzen dira, Franco Ilostean, Donostian Bilintx liburuen da iriki zen, eta Bilintxekin bateratxu zabaltzen liburu banatzailea 1976an. Eta hori eta pixkat berandu xeo sortu zen Donostian argitaletxea ere. Baina mantendu zian biak, bai Baionan argitaletxe bat genuen, eta Donostian beste argitaletxe bat, biak ere elkar izenpean edo lan egiten zuten, baina bi egitura ziren. Eta gaur egun ere mantentzen ditugun bi egitura, gu Gadunan du elkar argitaletxean egoitza, eta Baionan ere elkar argitaletxekoa du egoitza, egitura eta jarduna ere, bai. Eta zertan data gure mugaz gaindiko jardunak, berezi guk ikuspegi nazionalarekin lan egiten dugu, eta horri eutsi nahi diogu, ez? Eta guretzako hori horrela izan dadin, egiturak izatea mugaz bi aldeetan ezinbestekoa da, bai? Baionan egitura bat izateak besteak beste baimentzen digulako bertako sortzaileekin, bertako kulturzaleekin, bai? Nola testuinguru hortan bertatik bertara aritzeko eta bertan egoteko, eta bertan harremantzeko, eta hori ezinbestekoa da. Bestetik ikusgarritasuna aipatu dut lehen, eta ikusgarritasun ikuspegi batetik ere, gure ekoizpenak iparraldean ere ikusgarritasun hori izan dezaten bertako egiturak izatea, besteak beste, gure liburuak hango liburuetan banatzeko bada ere, ezinbesteko jardun bada, eta administratiboki ere hortara
behartuak gaude eta ondorioz, hortan datza gure mugaz gaindiko jardunak, ez? Ikuspegi nazional horri eustean eta hortarako egitura eukitza guretzako ezinbestekoa da. Gaur egun egia da lehen bereiziago, baina gaur egun edizio plan bakarra dugu, alegia gu ikuspegi nazional batekin editatzen dugu, eta hemen editatzen liburuak iparralden ere banatzen ditugu, eta alderantziz, bi egoitza izan da, eta bi egitura izan da, normalean iparraldetik editatzen ditugu liburuak bertako hango sortzaileekin ekoitziak izan ohi dira, eta bai dela egia iparraldean, Baionan, hain zuzen, baitugula bilduma batzuk edo liburu batzuk frantsesez ere argitaratzen ditugunak, hango egoera soziolinguistikoak hala eskatuta, euskal gaia frantsesez ere eskaintzen dugula, ez? Oro har, gure ekoizpena eneko 80, zifra zehatzik izaukat, baina igual gehiago da, euskera hutsean argitaratzen dugu, eta Baionan kaso zenbait liburu frantsesez ere bai. Hortan datza gure mugaz gaindiko jardunak, ikuspegi nazional horretan, eta oztopo eta aukeretara etorrita, aukeretan nik aipatu dituanak izango dituzke, ez? Alegia gu ezinbestekoa da ikuspegi nazional batekin lan egin nahi baldin bazu gure kasuan behin eta gure lan jardunean han egitura eta lankideak izatea, eta horren da aukera bat, edo gure kasuan ez dakit ezinbestekotasun bat, edo esango nuke. Eta oztopotara etorrita, oztopo nagusia da, bi estatu, bi legedi, eta horrek administratiboki sortzen dizkula arazoak, edo, bestelako lan ekstra batzuk. Ez guk kasuan hegoaldean gure zerbitzu guztiak, finantzak, fiskalitatea, nominak eta holako jardun guzti horiek zentralizatuta ditugu, iparraldean behar dugu aparteko lan jardun bat hortarako, beste legedi badelako, eta horrek sortzen du, holako oztopo bat ez dakit, baina zailtasun gehigarri bat da, eta aipatuko nuko oztopotan, administratiboki, bi eremu, bi legedi ezberdintan egotak sortzen duen gabezi hori, ezta? Edo lan karga gehigarri hori, ezta? Eta bukatzeko hizkuntzaren paperaz galdetzen zeniguten, ez dakit azkarni joan edo luze, baina, gure kasuan ez da hizkuntzaren papera da, guk euskeraz funtzionatzen dugu, euskera hutsean, eta beraz ez da papera da, gurean ez dago, gurek lan eguneko euskeraz egiten dugu, ipar hegoaldean, beraz, euskera da gakoa, guretzako lanketarako, lansarean jotzen dugu askotan lankideak behar dituguna, hori ezinbesteko baldintza bat delako, eta ez nuke zerrak gehiago aipatu gure kasuan, ez? Kasu berezia behar bada, baina alaxe da gurean. Eta horraino, eskerrik asko.